Egunon, eguerdion guztioi, eguerdion. Lehenik eta behin, ongi etorria guztioi, eskerrik asko Bermeoraino bertaratu zareten guztioi. Eta agurtu nahi dut lehenik eta behin gure gonbidatuak, Mario Zubiaga, bera da Euskal Herria Bilduko senataria eta Espainiako gorteetan. Marije Fullaondo, Euskal Herria Bilduko ordezkaria be Espainiako Kongresuan. Badokagu be atzekaldean Bermeoko alkatea, Nadia Neme, ongi etorria baita ere. Eta ondetorria baita ere Eba Blanco de Angulo, Euskalkartasunaren idazkari nagusiari. Ondotorria guztioi eta mila esker gurekin hemen izateagatik. Izan ere gaurkoa oso hitzordu garrantzitsua da gure agendan. Dakizuen moduan gaur goizean eta urtero egiten dugu moduen eta ohiturari eutziz, Bermeoko Euskalkartasunaren tokiko erakundeari esker, omenaldia egin diegu Matxitzako lurmuturrean, itsasoan, eta Nestor Basterretzea artista handiaren Matxitzako koguda izeneko oroitzapenezko eskulturaren ondoan, orain dela 89 urte, fasismoaren aurka, askatasunaren alde eta demokraziaren alde borrokan aritu ziren marinelen oroimena bizirik mantentzeko asmoz. Izan ere, demokraziaren muina subiranotasunaren subirautza da, herriaren subirautza da, eta mundua hankaz gora dagoen honetan, gerra daukaguz edonon ziurgabetasunak eta segurtasun ezak gure egunerokotasunaren, bizitzaren eta politikaren parte direnean, ezinbestekoa da subiranotasunaren printzipioa, autodeterminazioa eta munduko herri eta nazio guztien bakea defendatzea. Guk argi daukagu zein dan gure ipar orratza, zer dagoen jokoa, Euskal Herria dugu ardatz, eta zentzu horretan eta testu inguru oso ezegonkor batean murgilduta gaudenean eta eskuin muturraren ofensiba global baten erdian gaudenean, oso galdera garrantzitsu bat datorkigu burura. Eta da, zein puntutan dagoen Euskal Herriaren nazio eraikuntza. Eta ildo horretan, estatus berri bati buruzko eztabaida eta hausnarketa ezinbestekoa da, estrategikoa da. Eta, hori aintzat hartuta, Alkartasuna Fundazioak eta Eusko Alkartasunak gaurko solasaldia antolatu dute, ikusten duzuen moduan, Euskal Errepublikaren norabidean, subiranotasunaren aurrera egiteko estatus politiko berri baten beharra lelopean. Eta, aipatu dudan galderari erantzuteko eta horren baitan agertuko diren solasaldi honetan beste galdera batzuei erantzuteko egungo errealitatea kontutan hartuta, gure gonbidatuak ditugu, gure hizlariak ditugu gurekin hemen, galdera guzti horiei nolabait erantzuteko eta eztabaida pizteko baita ere. Eta horretarako, ezinbestekoa da gure gonbidatuak eta gure hizlariak aurkeztea, aski ezagunak guztiontzako, baina alanda guzti be aurkeztuko ditugunak. Alde batetik nire aldamenean daukat Edriga Aranburu Agirre, bera Deustuko Unibertsitateko Finantza eta Zerga Zuzenbideko doktorea da, irakaslea baita ere, eta gaur egun Bizkaiko Batzar Nagusietako batzarkidea. Bere ondoan Peio Otxandiano Kanpo, bera dakizuen moduen Eusko Legebiltzarrean, Euskal Herria Bilduko taldeko ordezkaria dugu, bozeramailea. Ondo etorria bioi, eta azkenik Idurre Bideguren Gabantzo, bera, dakizuen moduen Bermeoko alkateoia eta Eusko Legebiltzarrak izenatuta gaur egun senataria Espainiako gorteetan. Ondo etorriak hiruroi, eskerrik asko gurekin hemen izateagatik. Eta, mai inguruni ekingo diogu, ordubete inguru ekingo diogu solasaldiari. Lehenik eta behin apurbete, lehenengo txandan olako galdera sorta bat botako dutziet banan bakoitzari, gaur jorratuko ditugun gaiak kokatzeko, eta gero ja bigarren txanda batean, egingo ditugun galderak, edo nork erantzuteko izango da. Hortaz, ekingo diogu gaurko solasaldiari, eta Edriga, ondo badiritzuzu zurekin hasiko naz solasaldia. Dakizuen moduen, eta zube ondo dakizuen moduen, Euskal Herria bi estaturen menpe dagoen herria da. Hau da, Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurralde historikoetan, Nafarroa Garaiko Foru Erkidegoan eta Ipar Euskal Herriko elkargoan egituratua. Karo, hegoaldean, historikoki guk autogestioan aritu gara, itun ekonomikoaren eta hitzarmenaren finantzaketa sistemaren bidez, eta estatuarekin adostasun eta aldebikotasunean oinarrituta. Hau horrela izan da,
zure ustez eta ikuspegi zabalago bat hartuta, zein ikasgai atera ditzakegu horren aplikaziotik? Bueno, egunon, danori, eskerrik asko Alkartasuna Fundazioari gonbidapenagatik eta baita be Bermioko jenteari, bai, nire etxean nago Bermiotarra izan ez arren, beti ondo tratatu izan euzu eta espero gaurkoan be bai, nik zuek ez txarto tratatzea soltako dodan hitzaldi edo solasaldi edo txapo honekin, bai. Bueno, nik lehenik eta behin galdera hori erantzunez, egon nintzen pentsaten, bueno, ez? Ni printzipioz hitz egin behar dut, edo niri mona bai, enkomienda esaten da moduan, ez? Hitz egiteko pizkat, ekonomia itunaren inguruan, bai, bera dalako gaur egun guk gure autogobernu horretako, bai, ez? Tresna garrantzitsuena, eta jakin dabe bai, gaur itxas gudari eguna bai, ospatzen dugula, nik bai jarri nahiko neuko balioan abertzaletasuna. Bai, uste dut abertzaletasunak berak, ekarri deuzkula gaur egunera arte, be daukagun autogobernu eredua eukitzea, eta salduko naz. Bai, bueno, historikoki, bai Euskal Foru Lurraldeak, euki izan dabe, dano dakizuen moduan foruak, eta foru horrek, bai, euki edo mon izan deuzkue estatus juridiko ezberdin bat, eta estatus juridiko horrek, bai juridikoki eta ekonomikoki ere, bai, euki izan dau, hemen, beste lurraldetatik konparatuta, besteak beste eukitzea zerga politika bat, eukitzea ere, hidalgia deitzen zana, hidalgia unibertsala, baita ere, bertoko batez ere gizonak, batez ez gizonak joaten zialako gerretara, milia ez egin alizatea, eta bar, komertzio ikuspegi batetik ere euki izan duguz gure prerogatibak, eta abertzaletasuna nik uste dut, 19. mendean, foruen abolizioak ekarri ebala bebai, sentimentu bat berpistea, da sentimentu berpiste horrek ekarri eban, besteak beste, gaur egun ezagutzen dugun autogobernu horretarako nire ustez lehenengo urratzak martxan ipintzea. Atzo justo, 158 urte dira ekonomia ituna sortu zenetik, eta 158 urte hauetan, bere gora bereekin, beldu izan gara, guk behintzat EAN, edo behintzat Nafarroa garaian ere, basati batean gure eredua gobernatzera, ez? Gure eredua izanik, kasu honetan, ekonomia itunak ematen duen zerga biltzeko eskubidearekin. Baina bakarrik ez da zerga bilketa izan, ez? Eta zerga bilketa horretan, eta horregatik gino eta abertzaletasuna bera nahi dudala jarri balioan, uste dut guk batez ere abertzaleo jarri izan dugula herri honen etorkizuneko urratzak. Askotan esaten da, ekonomia ituna dela, ez mugarri izan behar dela, eta ekonomia ituna dela, bai, aspiratu behar dugun kontu bat, ez? Eta nik uste dut hor, akatza daukagula, zaten duguna mugarria izan behar dela. Nik uste dela iritz edo oinarri bat, ez? Eta oinarri horretarik abiatuta, batez ere subiranotasunari pausoak lortzeko aldera, jakin barko genukela zer daukagun, hori balioan jarri, eta hortik abiatuta aurrera egin, ez? Estaz hasiko hemen azaltzen ekonomia ituna, zelan kalkulatzen dan, zer dan eta bar, baina uste dut, historiak erakutsi deuzkula, balioan jarri behar ditugula guk tresna batzuk. Gaur egunean, daukagun ekonomia ituna 2002ko lege batetik dator, dano jakingo dugun moduan, bera eskubide historiko bada, eta eskubide historiko hori konstituzioaren lehenengo xedapen gehigarrian bertan aitortua da, eta aitortua denean, gure adan zerbait ere balioan jartzen du. Balioan jartze horrek ere, evidentemente, ematen digu, tresna batzuk izatea, guk gero, nahi dugun estatus juridiko berri hori, indarrean jartzeko eta bilakatzeko. Eskubide historiko bat denean, nik uste balioan jarri behar dugula, eta batez ere,
hemen bai jarri behar dugu balioan, Eusko Alkartasuna, bere historia, bai, egindako ibilbide horretan, ez dezagun ahaztu, gero bai, aurrera begira, bai, komentatuko dut, baina, bueno, Garaiko Etxea lehendakaria 1981eko ekonomia itunaren sortze horretan, edo berriro sortze horretan, izan zuen, bai, pausua, edo eman zuen pausua. Eta nik uste dut, baloran jarri dugula ere, bere garaian hartutako erabaki batzuek ekarri duzkuela gaur egunera. Eta ibilbide horretan, ekonomia itune izatea ona da, nik uste dut baietz, gaur egun aurrekoan, gutxi gora bera kalkulatu nuen, 24.000 milioi euro direla EAEko erakunde ezberdina daukaten aurrekontua, aurrekontu ezberdinak, hartuta hemen Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako, Bizkaiko, Arabako Foru Aldundiak eta udalak ere beraiek dituzten aurrekontuak, eta horietako eguneko 85, zesatearen eguneko 89 guk kudeatzen dugu, hemengo zerga bilketetarik. Eta nik uste hori dela muina, guk hemen izatea guk instrumentu batzuk, tresna batzuk, gero aurrera egin ahal izateko. Egia da, eta hor ez dut zalantzan jarriko, kupo bat ordaindu behar dugula, kupo hori da azkenean, bere garaian egindako akordio horretan galdu genduna, egia da foralidadeak besteak beste, ekartzen zuen, Espainiako gorteei, Espainiako erregari koroari kasu horretan, ez ordaintzea, edo kantitate gutxi batzuk ordaintzen ziren, baina egia da, foruen abolizioak eta ekonomia ituna martxan jartzeak ekarri zuela, besteak beste, Espainiako koroari kantitate bat ordaindu behar izatea. Gaur egun, 1.500 milioi euro direna gutxi gara bera. Baten du kantitate txikia izan aldala, baina kantitate asko da, kontutan izanik, Gipuzkoako Foru Aldundiak daukan aurrekontua 1.300 milioi eurotakoa dela. Orduan, kupoak gehiago eramaten dau, Gipuzkoak berak, bere herritarrei ematen dien dirua baino, ez. Ez naz asko gehiago sartuko, gero azaldu behar baldin badu beste zerbait, ez doalako nahi nik akaparatu hitzaldi guztia, baina abertzaletasuna horregatik esaten izan dut, ez. Lortu izan baldin badugu zerbait, dalako bere garaian izan genduen hori kendu euskuelako, ez. Eta kendu euskuen horrek, hemengo herritarrak altxatu ziran, eta esan zuten, oinarte, ez. Eta oinartetik beldu gara onaino. Eta onaino horretan, bebain ikustot, aurrera begiratu behar dugula, eta aurrera begiratze horretan, estatus juridiko berri bat behar dugula, eta estatus juridiko berri horretarako tresna egoki bat izan aldala bebai, ekonomia ituna, ikusita ere ganera, gaur egun, estatuko beste lurralde batzuetan, finantza, edo autonomia erkidegoen finantza eredua kolokan dagoela, eta ikusita ere gainera, finantza buruz edo ekonomia itunari buruz ari garenean, ari garela guk daukagun tresna ez bakarrik sarrera diruak biltzeko, baizik eta gero gastu publikoari aurre egiteko, gastu publikoari kudeatzeko, ez? Eta zenbat eta guk tresna gehiago izan, gero, printzipioz, gobernatzen dugunerako ere, beukiko ditugu tresna gehiago edo baliabide gehiago herritarren zerbitzurako. Eta beraz, nik hor, jarriko nahiko nuke balorean abertzaletasuna, puntu horretan. Eskerrik asko, ondo dago apur bete zuk egin duzun laburpen historiko bat ezagutzeko eta saltzeko nola heldu garen gaur daño. Eta nik bi gauza apuntatu ditut, zuk aipatu dituzu hausnartu egin behar dugula zer daukagun eta zer nolako tresna daukagun eta balioan jarri behar ditugula. Eta muina dagoela tresna batzuk izatea aurrera egiteko. Zerga, finantza eta ekonomia eremuan subirautzan aurrera egiteko badaude edo badaukagu gabeziak edo mugak baldin badaude ez dakit, zuk hor ikusten dituzu gainditu beharreko oraindik mugak eta gabeziak hor daudela? Noski, eta lehenengotariko eta argiena, ez garela estatu bat. Ez garenez estatu bat, ditugu zerga bilketa horretan eskumen batzuk, baina erabaki gehienak hartzen dira Madrilen eta Europar Batasunean. Eta beraz, estatu ez garenen bitartean, muga hori da. Eta nik uste dut hor lortu behar ditugula bebai, estatu aparatu batzuk,
eta estatu aparatu, estatu tresna horiek ere, bai, bilakatzea da, albideratzea, besteak beste ere, finantzea, eta zerga ikuspegi batetik ere, salto kualitatibo bat emateko, bai? Eta momentuz, hori ez dugu lortu, ez? Egia da gero ekonomia itunak, beti askotan hitz egiten da, aldebikotasunarekin, ez? Aldebikotasuna dala, paktu bat dala, bi errealitateen artekoa, kasu honetan Espainiako gobernuaren artekoa eta Euskal Lurraldeen artekoa, baina, bueno, nik esango nuke aldebikotasun hori berez ez dala erreala. Ez da erreala, orain arte behintzat ikusi izan dugulako, aldetariko batek, eta kasu honetan aldetariko bat normalean izaten da Espainiako gobernua, mailan jarri nahi ez baldin badu, ez dagoela, ez horri aurre egiterik. Eta hor, bebai, aldebikotasun horretan ez da erreala, askotan ere esan dugu ez, eta hor bai, Bildutik ere askotan esan da ez, Madrilera begira joan bat garela herri eredu bat, herri moduan, zertarako, bestak beste ere, guk guretzarako interesak diren kontu horietan ere, eukitzeko ere, tresnak eta hoz bat, bakarra, ez? Bestela ematen du, hemen ditugun autogobernuko eskubide puntu horiek, edo eskubide historiko horiek, bilakatu direla, batzuen, bestakit, ez? Interesak. Hor, aberria edo alderdia, batzuk alderdia jartzen dut aurretik, eta alderdia jartze horretan ere, egiten dutena da, dikotomia hori apurtu eta esan, ez, gu gara alderdia, eta alderdia horretan, gu izan gara hor, jarri dituguna tresnak, eta tresna horiek gura direnez, alderdia da, hemen, aurrean jarri behar duguna, ez? Eta nik uste hori paradigma horreri huelta eman behar saiola, bai? Madrilgo aritmetika parlamentarioak ere ez du laguntzen, eta muga hori, ez? Finantza eta zerga politikan ere ikusten duguna da, bai? Madriletik lortu ditzazkegun kontuak, egongo direla beti ere kolokan, edo beti, segun eta zer nolako indarra izan dezakegun hemendik, gauzak aldatzeko, ez? Momentuz, egia esan, zailtasunak badaude. Eta zailtasunak ere, bestak beste, daukagulako konstituzio bat, eta konstituzio hori ere eraldatu izan da, 2011 urtean, eta 2011 urte horretan, muga batzuk ezarri izan dira. Muga finantza ikuspegi batetik eta tributu ikuspegi batetik, non, besteak beste 125. Artikulua aldatu zen, eta 125. Artikulu horrek ekartzen du, guk, naiz eta sarrerak izan, gastuari aurre egiteko, gastua mugatua daukago, ezin dugu gastatu nahi dugun guztia, naiz eta euki sarrera gastatzeko, bai? Eta esaten dugunan gastatzea ez gara ari gastatzeari buruz, ez, ari gara hemen politikak egitea, hemen inbertzioak egitea, eta hemen gorritaren interesak, hobetzea. Eta hobetze horretan, muga ditugu, eta Madrilgo muga horiek ez digute laguntzen. Egia da ekonomia itunak ere ematen digula, albidatzen digula, esan duda moduan, zerga bilketa bat izatea, baina lehenik eta behin akordatu behar dira zerga horiek. Hau da, itundu behar dira. Eta ituntze hori ematen ez baldin bada, jai daukagu. Ze ituntzea ez badago, esan nahi du, momentu horretako zerga hori, Espainiak berak izango duela eskumena arautzeko, eta baita ere zerga hori biltzeko. Orain ikusi izan dugu, orain azken urteetan, energiaren gaineko, ez? Grabamenarekin, ezin izan dela, ez? Zergatik, esan dugu lehen aritmetika horretan, ez daukagu ez dugulako eduki aukerarik, eta gainera, esan dugun horretako herri eredu horretatik abiatuta batzuk alderdia jarri dute aurretiaz, eta alderdia jartze horretan, beste interes batzuk, gaiendu izan dituzte, bai? Kupoaren kalkuluan ere, egia esan ez daukagu zer esan askorik. Kupoa ematen digute, kantitate bat da, eta hori muga bat da. Berez da muga bat, beraz, finantza eta zerga bilketa horretan muga bat da. Seguk horrek izan doa 1.500 milioi horiek ez ditugu. Ez daukagu kapasidarik esateko, ezin da gastatu, edo ez dugu nahi 1.500 milioi horieko ordaindu. Eta hor ordaintzen dugu, adibidez, gurekin zer ikusi ez dauzkaten, kontu asko ez, koroa, guardia zibila, armada, eta bar, eta bar. Eta beste, kontu batzuk ere bai, bestak beste ere, 1979ko Gernikako estatutuan agertzen diren eskumen batzuk, oraindik transferitu ez direnak. Eta naiz eta lege organiko bat izan,
naiz eta 50 urteia pasatu diren, eta naiz eta lege horrek esaten duen gura direla eskumen horiek, transferitzen ez diren bitartean, horrek dakar, kupoaren bitartez Espainiari ordaintzen dizkigula gureak izan barko diziren kontu batzu, bai? Eta bukatzeko ere, uste dut, kasu honetan, PNV-ren ambizio eta monopolio horrek ekarri duela ere, muga bat izatea besteak beste, ditugun zerga eta finantza eredu honetan, aurrera pausoak ez emateko, ez? Eta aurrera pausoak ez bakarrik daukaguna mantentzeko, baizik eta aurrera egiteko. Evidentemente daukaguna bai mantendu behar da, baina mantentze horre bakarrik ez, hau da, benetan herri bat baldin bagara, benetan nazioa bagara, eta benetan estatua behar baldin badugu, urratzak eman behar ditugu pauso horretan. Eta urratza pauso horretan emateko, besteak beste, hor, EAJak ere, bere bidea aldaketak ekarri beharko ditu. Eta beraz, muga hori gainditze ez den bitartean, jarraituko dugu beste muga guztiekin batera, hau txiki bat izaten hor Espainiaren kasuan, eta Espainiaren kasuan hau txiki bat baldin bagara, zelako hau txikiagoa izango gara, Europar Batasunean. Eta orduan, momentua da, herri moduan aurrera egiteko. Eskerrik asko, Edriga. Jarraituko dugu sakontzenen honetan aurrerago. Peio, zurekin jarraituko dute oraingo honetan. Euskal Autonomia Erkidegoko Autonomia Estatutuak 57 urte daramatza indarrean eta oraindik ere eskumenen eskualdaketen tantarekin jarraitzen dugu eta Edrigak ontxe bertan aipatu duen moduan oraindik ere batzuk oraindik transferitu barik daude, ezta. Hortaz, duela ia 5 hamarkada idatzitako eta Espainiako gobernu guztiek sistematikoki bete ez duten akordio bat, ezta, hor kontratu bat gaur egungo beharrizanei, gaur egungo errealitateri erantzuten aldotzo? Egun hon guztioi, hasteko eta behin, eta eskerrik asko gonbidapenagatik, plazerra izan da, lehen gomenaldian egotea, eta aipatu nahi dut, nik Nestor Basterretxea ezagutu nuela 2011an, ze Otxandion badago eskultura bat berea, Otxandio bombardatu zuten 1996an, aurten beteko dira 80 urte, eta bombardatu zuten plazan dago bere eskultura bat, 2011an jarri zena, ni justu orduan sartu nintzen zinegotzi udalean, eta beraz plaza horren inaugurazioan eta eskultura horren instalazioan hor izan dituen berarekin hartu emanak eta aukera izan nuen bera ezagutzeko. Besterik, hori anekdota bezala eta polita izan dela Nestor Basterretxearen eskulturan omenaldian parte hartzea. Nik uste dut, argiki ez da hau behar dugun instrumental juridiko politikoa garai honi aurre egiteko. Eta hori nik uste dut, nahiko evidentea dela hainbat auzitan, ez? Orain adibidez, martxoan badago greba orokor bat, gutxineko lanbide arteko soldata baten inguruan, ez daukagu eskumenik, gutxineko lanbide arteko soldata bat finkatzeko hemen, dekretuz. Hori, saiatu behar da adosten, patronalarekin, ez? Baina patronalak ez badauka horretarako borondaterik, Espainian gertatzen den bezala, Espainiako gobernuak badauka eskumena hori dekretu bidez ezartzeko, hemen ez daukagu eskubide hori. Eta hori importantea da, ze hemen soldatak altuagoa dira, etxebizitzaren prezio altuagoa da, bizitza maila, elikagaien eta prezioak altuagoa dira, beraz behar dugu soldata bat, gutxineko soldata bat altuagoa, Espainian ezartzen dena baino, bermatzeko hainbat langile sektoren eta gizarte sektoren gutxineko diru sarrerak. Eta badakigu hori politika publiko ona dela hainbat arrazoigatik, besteak beste adibidez, genero desberdinkeriari aurre egiteko, lan merkatuan, hainbat sektore feminizatuen egoera hobetzeko, lan prekarioenetan gutxineko oinarri batzu finkatzeko, eta adibidez. Beste hainbeste esan daiteke gutxineko pentsioen inguruan. Baina hain evidenteak igual, edo gizarte mailan, hain eztabaida gai ez diren beste gai batzutan, ere oso evidentea da. Transizio energetikoa da prozesu gako bat, hainbat arrazoigatik, industriaren etorkizunari begira importante izango da, garraio sare elektrikoa, hori da azpiegitura estrategiko bat. Eta hortan, planifikazioa, garraio sarearen planifikazioa estatuak egiten du, Redeia da enpresa misto bat, estatua dauka parte hartze
zati bat hor, txikia, baina planifikazioa estatutik egiten da. Beraz, hemen sare elektrikora, garraio sare elektrikora, konexioak non egongo diren, hori importante izango da, industria deskarbonizatzeko, instalazioak, sorkuntzako instalazioak, energia berriztagarrien sorkuntzako instalazioak non jarriko diren neurri baten sareak determinatuko du, adibidez, eta horren inguruan ez daukagu eskumenik. Eta planifikazio hori estatua egiten du. Eta momentu honetan badaukagu potentzia falta bat sarean, eta behar dugu hori guk planifikatu gure behar izanen arabera, adibidez. Zer esan migrazioaren erronkari heltzeko orduan, ez? Beharko du migrazio politika bat, herri gisa pentsatua, kudeatzeko demokratikoki etorriko den migrazio hori guztia. Guretzat hori izango da prozesu gako bat, eta asko daukagu jokoan hor. Kohesio soziala bera, daiteke ezbaian, ez? Eta hori kudeatzeko behar dira politika batzuk. Hizkuntza politikaren ikuspegitik nabarmena da. Auzitegiak ari dira hemen, gure hizkuntza araubide aldatzen. Momentu enten adibidez, Euskadiko auzitegi gorenak galdera bat luzatu dio konstituzio auzitegiari galdetuz ia hemengo enplegu publikoaren legea konstituzionala ote den. Hau da, plaza publikoa perfilatzea, hizkuntzak perfilatuta egotea, hori konstituzionala ote den. Beraz, nabarmena da, daukagun instrumental honek, juridiko politikoa, balio izan duela, Ederiak esan duen bezala, herri honen garapena nolabait auspotzeko, 20. mendearen 2. zatian, baina mundu aldatu da, gizartea aldatu da, ez dauka zerikusirik honek, 20. mendeko gizarte eta munduarekin, eta herri honek behar ditu bestelako gaitasun politiko batzuk, etorkizunari aurre egiteko. Hori nabarmena da. Eta nik uste dut, hau dela testuinguru politikoa, testuinguru historikoa, Euskal Herria planteatzeko bere autogobernuaren berritzea, bere estatus politikoaren berritzea. Eta erreparatu behar diogu pixkat, munduari. Mundu berri baten aurrean gaude, Bigarren Gerra Mundialaz geroztik ezarri zen ordena mundiala desegin eginda, bi potentzia nagusien arteko lehiak ezaugarrituko du, mundu berri hau, Txina eta Estatu Batuen arteko lehiak, eta horren ondorioak nik uste dut denok ikusten ditugula, ez? Eta esan dezakegu, hori da munduan gertatzen zerbait, eta komunikabideen bidez jasotzen dugun zerbait, baina hartzen diren, testu inguru horretan hartzen hasi diren erabaki askok gugan daukate eragin oso konkretua, eta adibidez, tubos reunidosen egoerak badauka zerikusi zuzena Trumpek ezarritako arantzelekin. Tubos reunidosek altzairua neurri handi baten Estatu Batuetako merkatuan saltzen zuen, eta 150 arantzela jarri zion Trumpek altzairuari, eta horrek eragin zuzena izan du tubos reunidosen, adibidez. Orduan, gertatzen ari diren gauzek eragin zuzena daukate gure ekonomian, gure gizartean, gure zeretan. Zer esanik ez teknologiaren bueltan gertatzen ari denarekin. Eta hori, horren inguruan oraindik ez dugu hartu kontzientzia nahikorik, baina Estatu Batuetako oligarkia teknologiko horrek dauzka berezkutan gure datuak, gu sare sozialetan gaude, eman egiten ditugu doainik gure datuak, eta horrekin egiten da erabilera bat, adimen artifizialaren bidez, izugarrizko aukerak sortzen dizkiena. Eta horren bidez, ari dira, inkluso sistema demokratikoak aldatzen. Hemen feudalismo moduko baterantzko bidea egiten ari dira, demokrazia occidental, eta horrek izugarrizko ondorioa dauzka gugan, gizarte bezala, eta izango ditu etorkizunan. Orduan, mundu berri horretan, Euskal Herria kokatu egin behar da, eta ikusi behar du, bere buru jabetzara ekitzen jarraitzeko, herri gisa bizirauteko, gure identitatea garatzeko, ze tresna, ze baliabide, ze gaitasun beharko ditugu. Eta gu, Europarrak gara, Europarrak izan gara, Europaren baitan garatu gara historikoki, eta etorkizunan ere Europarrak izango gara. Gure gizartea ekonomia oso txertatua egongo da Europan. Eta Europak ze bilakaera izango duen, horrek neurri handi baten determinatuko du baita ere Euskal Herriaren garapena. Eta Europa, testu inguru global horretan, dago egoera oso zailan. Esan nuke, dagoela bizi duela krisi existentzial bat. Eta ez dagoela bat ere garbi zerretatuko den Europarekin. Bide bat izan daiteke Europak desegitera jotzea, edo fragmentaziera, eta hortik ezelako proiekturi posible ez izatea, eta beste bat izan daiteke, beste atera bide bat, benetan egotea erreakzio bat, Europan autonomia irabaziz, Estatu Batuekiko influentzia hortatik askatuz, eta mundu berri honetan leku bat bilatuz. Edozein kasutan oso baldintzatuak egongo gara,
datozen urteetan Europan gertatuko denarekin. Eta asko baldintzatuko gaitu baita ere, testu inguru hontan Espainian gertatuko denak. Eta Espainiak ere bizi du egoera bat, ikusiko dugu, datozen urteetan, edo urte batzu barru, igual atzera begiratuta, kontzientzia hartu izango dugu Espainia ze gertatzen ari den, baina Espainia segurazki gertatzen ari da, esango nuke gutxienez, 78ko erregimena ditu izan zaion horren mutazio moduko bat, ez? Eta ikusiko dugu, Sánchezek ze bilakari izango duen, eta Alderdi Sozialista ze paper jokatuko duen, baina badirudi sakoneko gauza batzuk aldatzen hasia direla, ez? Beraz, hau dena gertatzen ari delarik, hauze da momentu historiko Euskal Herria pentsatzeko, gu mundu aldakor hontan, ziurgabetasun erabateko dagoen mundu hontan, gu ze gaitasun behar ditugu. Eta nola planteatuko dugun, behar dugun autogobernua, eta autogobernu horrek estatu honekin eskatzen duen harreman eredua. Zeben involuzioz handi bat gertatu da, gure autogobernuarena, Gernikako estatutuarena. Involuzio hori manda modu askotan, manda oinarrezko legeen bidez, manda doktrina konstituzionalaren bidez, baina Eusko Jaurlaritzaren informe beraiek esatu dute, zalantzan jar daitekeela egun kompetentzia esklusibo hori baute daukagun ere. Ni oso ados nago Deriga esan duenarekin, kontzertu ekonomikoa bada gure buru jabetzaren ondarra, eta oinarri bat, eta jarri behar da balioan, zer den gaur egun, bere muga guztiekin. Eta ados nago bere, nahiz eta PNVek esaten duen, kontzertu ekonomiko honek ematen digula nolabait aldebikotasun efektibo bat, hori auzitan jarri behar dela. Badaukan bezala nolabait kutsu konfederal bat, egia da azkenengo hitza estatua daukala. Eta kupoa nola kalkulatzen den, zer gaitunduetan estatuak ze erabakimen daukan, eta bar, hor ez da aldebikotasun efektibo hori auzitan jar daiteke, benetan non dagoen, ez? Baina egia da hor badagoela abia puntu bat. Eta pistak ematen dituela, estatuarekin behar dugun aldebikotasun efektibo hori edo nola planteatu, ez? Behar dugun harreman hori nondik edo bideratu. Nik uste dut gure eskubide historikoak badirela anklaje sendo bat planteatzerako orduan estatuarekin behar duguna harreman hori, ez? Horrekin batera esango nuke Euskal Gizartearen borondate demokratikoa ere badela beste anklaje bat jarri behar dena mahai gainean, ez? Bi anklaje horiekin, uste dut, dauzkagula pistak planteatzeko mundu aldakor hontan, pentsatuz aldez aurretik ze eskumen, ze botere maila behar dugun, ze politika publiko garatzeko, hor pista horiek ematen digutela nahiko oinarri planteatzeko horrek eskatzen duen harreman edo estaturekin hau da, ez? Nik, nolabait, funtsean edo laburbiltzeko esango nuke, ikuspegi ekonomiko, finantzero eta zerga ikuspegitik, kontzertu ekonomikoak ematen digun hori, zabaldu beharko litzatekeela gainontzeko politika publikoetara. Eta hori, izan daitekeela kontzertu politiko moduko bat, ez? Hortik, eta asko apoiatuz gure eskubide historikotan, esan den bezala, sedapen gehigarrean esaten den bezala, konstituzioen aurrekoa dira, gure buru jabetzaren residua bat dago hor, eta hortik abiatuz, hauze dela momentu historikoa planteatzeko, autogobernua berritu egin behar dela, behar dugula beste instrumental juridiko politikoa, beste botere maila bat, Euskal Herriak bidea egin dezan mundu ziurgabe honetan. Eta zuk aipatu duzu moduan hori, mundua erabat aldatu da, ezta? Uste duzu momentu honetan hori, aipatu dudan lehen moduan eskumenen aldaketekin oraindik jarraitzen ditugula, Eusko Jaurlaritzak nolabaiteko inertzia instituzionala kudeatzen ari dela oraindik ere, karo, esan duzu Euskal Herriak kokatu egin behar dela, ez da, jakin behar dugu zen nolako tresna daukagun, eta nola egin aurrera, eta zuk hor hausnarketa oso sakon bate egin duzu, zen nolako urratsak eman beharko genituzke, aurrera pauso horiek emateko. Baina oraindik ere Jaurlaritzak inertzia hori kudeatzen ari da, nik uste dut orokorrean inertzia kudeatzen ari garela, herri bezala. Herri bezala. Izango nuke hemen, egon dira historian, Euskal Herrian nazio eraikuntza jauzi desberdinak egon dira, abertzaletasunez horrela izan zen bat, gero gerra etorri zen, gerra ostea eta diktadura, diktaduren ostean egon zen pizkunde bat, beste pizkunde bat, eta gero etorri zen sistema instituzionalen garapena, eta hor garaiko etxea lehendakariak ezarri zituen, egungo autogobernuen oinarriak, eta instituzionalidade modernoaren oinarriak, baina gaur egun esango nuke orogar ari garela inertzia kudeatzen. Eta
eta behar dugula bestelako beste arnaz berritze momentu bat behar duela herri honek, ez? Hizkuntza politika gortuta dago. Eta hizkuntza politika ezin da pentsatu berdin, ez dakit, 80. hamarkadan, zegoen errealidade soziolinguistiko zehatz bat, eta gaur egun daukaguna aintzat hartuta Euskal Herrian, eta etorkizunean izango dugun aintzat hartuta, ez? Adibide bat jartzearen, baina industria, datorren industria zein da, ez? Teknologiak izango den impactua ekonomian, hori horret dena aldatzen du, ez? Deskarbonizazio prozesua gertatzen ari da, beraz, hemen, sakonera handiko eraldaketa gertatzen ari dira, soziala, ekonomika, kulturalak, eta biztan da ez dagoela bizio estrategikorik egungo instituzioetan eta gobernuko alderdietan. Hori nik uste duna nabarmena dela. Eta 56 urteren ondoren, lege organiko bat ez bete, eta orain, lehen erronka gobernu honena, egintzaldi honetan izatea, gerrenkako estatutua betetzea, eta ikusten ari da, ze dinamika mota dagoen hor, ez? Uste dut horrek oso argi adierazten duela nola inertzia kudeatzen ari garen. Nik uste dut, PNV-ren zaitasunak momentu honetan kokatzeko direla nagusiki bi, ez? PNV-ek bere proiektua, azkenengo 50 urtetan, pixkat, izan ditu bi helduleku, ez? Bat Europa, izan da, Europaren eraikuntza, ez? Bere tradizio demokrata kristau hortan, Europaren fundazioan zerikusi handia izan zuen tradizio horretan txertatu da, eta Europak izan du garapen bat, eta hor, PNV-ek bazeukan, relato bat, eta nola kokatzen zuen bere abertzaletasuna Europaren eraikuntza prozesu hortan, ez? Esan bezala, Europa dagoen egoera. Eta hori parlamentuan argi ikusi da, ez? Pradalesek, ez dauzkan helduleko askorik asko jodu, ez? Ez Europan, eta Enrico Letak egin du informe bat, eta Mario Draghi egin du informe bat, eta komisioak industria plan bat publikatuko du datorren hilabetean, eta banoa gara, eta enteratuko naiz, eta estirudi, gaur-gaurkoz, Europan impulsori dagoenik. De hecho, gertatu zen udan izan zen, Europak sinatu zuela akordio komertzia bat estatu batuekin, zeinain ondorioz, Europak sakrifikatu duen bere autonomia estrategikoa. Eta gaur egun erosten dio estatu batuei gasa, gas naturalikoatua, beste leku batzutan baina askoz garestiago, eta armak erosiko dizkio, erosten ari zaizkio, estatu batuei, eta akordio hori dago estatu batutako industria suspertzeari begira, pentsatua, hor ez dago beste inolako intentzio politiko hori, ez? Eta Europa konstinti izan da horrek enora matez zuen, baina onartu du, ez? Subalternitate hori, edo menpekotasun hori estatu batuekiko, eta horrek sakrifikatu du, autonomia estrategikoa, paktu berdea, eta hor pixkat mamitzen hasia ziren gauza batzuk, ez? Hor anklaje bat falta zaio, edo apoio handia galdu du, ez, PNV-ek, eta beste apoioa galdu Espainian. PNV-ek kudeatu du urte askotan, herri honen interlokuzioa Espainiarekin. Erregimenaren interlokutorea, herri honen interlokutorea PNV izan da, eta erregimen hori gaur egun dagoen bezala. Eta horre ez dakit nola kokatu eta non kokatu. Eta orduan, nik uste dut, nora ez hortan, nik ikuste ditut oso galduta, eta orduan geritzen zaizuna da, inertzia kudeatzea, eta hori arazoa da, esango nuke arazoa dela. Guk askotan insistitu dugu, ditugula herri akordioak, eta herri akordioak dira, nolabait, gelditu gaitezen, pentsatu dezagun, ze mundu dagoen hor, bueltan, ze estatu izango dugun, bi harretzi, aurrez aurre, edo zein kasutan, eta nola kokatu behar garen, eta hor, oinarrizko adostasun batzuk egon behar dira tradizioa. EH Bilduren eta PNV artean barritu oinarrizko adostasun batzuk. Eta uko egiten diote horri sistematikoki. Beldurra diote horri. Eta beldur hori zein da, uste dutelako, edozein akordio egitea EH Bildurekin, gu indartzen gaitura eta behiek gauldu. Baina hor ari zara, badera esan du bezala, zure alderdi interesa jartzen, onartuz, inertzia honek jarraituko duela horrela, herri interesen kaltetan, ez? Nik uste dut, nahiko nabarmena dela hor, zein den egoera. Eskerrik asko, Peio. Idurre, zuk
Karo, beste maila batean esango nuke jorratzen duzula zure jarduera politikoa. Eta sarri askotan entzun dugu estatuko aukera lehioa deituruko hori gure nazio aitortza agendan kokatzeko eta Espainiako estatuaren plurinazionaltasunaz egungo Madrilgo gobernuarekin zenbait gauza adosteko. Claro, ez dakiku zenbateraino emango duen denboretan eta aukeretan aukera lehio horiek, ezta? Eta gaur egun ikusten badugu zenolako egoera politikoa dagoen Espainian eta segurazki urrengo hauteskunde ziklo atarian gaudela. Uste alduzu aukera lehio horiek iztear daudela berehala edo oraindik ere badaukagu, zeo zer kudeatzeko edo adosteko? Egun ondan hori, eta, egiz esan, Espainian zer gertatu aldan futurible hori eitzie ez da perreza dakizuen moduen Espainiako politikagintza nahiko aldakorra eta inestablie da. Astelenean sartzen gara notizi bomba batekin eta barikuen amaitzen dugu beste kontu batzuk eztabaidatzen. Beraz, oso aldakorra dan leku baten eta oso inestablie dan leku baten ez da erreza jakitzea hauteskundi noiz etorko dien edo hauteskunditan zer gertatu aldan bez, ez? Baienik azpimarratuko neuke aukera lehiuek ez diela berez igiritzen eta aukera lehiuek zabalik mantentzeko be aleginek egin behar diela. Eta aipatuko lekidotez momentu klabe bi, bat izan zen Pedro Sánchezen lehenengo investiduren, gogoratuko zue Pedro Sánchezek aukeri eukizauela Ciudadanosegaz adostasunetara heltzeko. Eta momentu horretan, gure diskursue argiz esan, esaten gendun, hau ez da bateragarrize, edo zoten dozu leko baterantz, edo zoten dozu beste leko baterantz, bai politika publikoek, Ciudadanosek plantieten dauenak, edo alderdi soberanista ezberdinek planteaten genduzenak oso ezberdinek ziren. Orduen, hor, imini gendun, oso argi aukeratu behar zauela eta aurrekontuek bategaz adostu nahi badauz aurrera eta bestiokaz nahi badau aurrera ezin izango dela aritmetika parlamentario horretan batzukaz eta bestiekaz dantzan hasi, ez? Hori izan zen momentu klabe bat eta erabaki izan alderdi soberanista ezberdinekaz adostuti gauza ezberdinek. Beraz, hor, aukera lehiu esan hain zabala, nik uste dut apurbet zabaldu gendunela, ez? Eta hasi ginenela Madrileko gobernuegaz gauz ezberdinek lantzen. Beste momentu klabe bat izan da, pasan urteko ude aurretik, gogoratuko zue horre lurrikara politiko bat bizi izan dugu, behintzat Madriletik, apurbete onda espansibo hori eleko guztitara heldu zen, Madrilen bizitzen zen, ostra, eta orain zer, ez? Eta izan zen, hori, Santos Cerdan atzilotu zauieneko, eta eukoren informe hori agertu zaneko, gobernuek ezauen ezer jakin, izan zen nahiko terremoto importantie. Eta momentu horretan egize da bebai beste alderdi asko Pedro Sánchezen gobernue sosteniten dauienak edo adostasun ezberdinetako hienak ikarapuntu bat egon zala korrupzio posible baten ondorioz, eurek alderdi moduen kaltetute urteti edo zer. Guk argi okintze korrupzioen aurrien tajantiek esango gara tolerantzia zero eta hori dana argi itzitze, azikerarik ikusten gendun hemen maniobra politiko argi betauela Pedro Sánchezen gobernuen kontra, eta beraz, zabaldu genduna Pedro Sánchezen gobernue apoieten gendun alderdi ezberdinen arteko elkarrizketak. Hori UD partien esan zen, abuztue irailen, eta planteaten gendu zen lau eszenatoki posible. Sasoi horretan. Akordat nahi bat esaten zala, igual dimisinua gertu aldala Pedro Sánchezena gauerik egunera, ez da holakorik pasa, da batzuk hori pentsaten zabien gertatuko zala. Beste aukera bat zan, Pedro Sánchezek hauteskundiek aurreratzie, eta hor
fetxa ezberdinek balora die, batzuk 2025 hauteskundiek ongo ziela pentsaten zabien, 2026 gauz, beste batzuk apirilen izango ziela, apirilen ja estia izango estela ditzute ongo zien, eta beste batzuk urte amaitzukeran, eta Pedro Sánchez berak argidako, bintzat hori da transmititen dozkune, 2027 arte doala legalizea gortu bera. Beraz, bueno, panorama horretan, bez ez dugu jakin aukera lehiue noraino egonaldan zabalik, bai dauz beste estenatoki bi baloratzen genduzenak, eta bat da 2027 arte atrankazia barrankaz aurrera tiretuti eta ikusiko da zer pasaten dan, inestabilidade politiko horretan, eta beste bat da, nik ez dakize probabilidade gaz, beste aukera bat guk esaten gendune guretzako gogokuena dela, eta beraz, aleginekin behar duguzela, laugarren bidea usabaltzeko, eta da, zeitzik ez, orain arte Pedro Sánchezek beste gauze askotan, adibidez, gure gatazka politiko ebizi izan dugune herri honetan horren ondorizuek zeuselan bideratzeko adostasunek egon badiez, zeraitzik ez dugun beste gauze batzuk adosteko aukerak izango, ez? Eta nau orain berbetan, batez be, legislatura honetan maiganien imini dugun nazio aitortza horren inguruen. Alde batetik, Aznarrek berak entzungo zenduen esan zauenela hemen prozesu konstituyente bat eta hauteskunde konstituyente batzu deitzu aldauzela Pedro Sánchezek. Aznarrek badakezue batzutan beste batzu baino informazio gehiago ukitzen dauela, estatuko sakontasun hori beste batzu baino gehiago ezagutzen dauela, eta ez dakit hortik jungo dizen gauzek, bide hori eta beldur hori eta mehatzu hori bota zauen Aznarrek badauela, existitzen dela. Bestalde batetik dago, erregimena, 78ko erregimenaren beste partia, eta da Felipe González eta konpainia, ez? Eta horrek arrisku hori horri ikusten da hori, eta Pedro Sánchezea aurkeztu eskero argitzi dau beran botu ez dauela ukiko, eta badau alderdi sozialisten parte bat, itzuli gure dauena 78ko akordio horretara, ez? Eta alderdi sozialistien beste parte bat, lideraten dagoena Pedro Sánchezek, alderdi sozialiste barri bet eraiki nahi dauena, eta ez dut esango estatu ereduen sakontasunez zer aztertu dauienik, bai igual preste egongo litzateke zenak aztertzeko edo erbaitzeko edo banalako. Eta gero dau, mai ganien dauen ebidentzi bet, eta da gu saiatu ginen batez BPNV-gaz legislatura honetan investiduren zerbait mai ganien imintzeko aman komune, ez da izan posible, bai imintzule, bai eurek eta bai geuk gauze bat, eta da nazio aitortzaren kontu eta hitz egiteko. Hori mai ganien egondan kontu eta egize da, hor etzerako lanak eukidu guzela guk erritzik, lehen peioka ipatu dauen moduen, geure herrizen adostu behar duguz gauza batzuk, ero Madrilen zeuzerre iminial izateko mai ganien, ez? Orduen, guk lanak daukaguz bai geuretzien eitzeko. Orduen, aukera lehioen noiz arte egongo da, ez da, guk intenta bidune da, aukera lehioek geu ez ezatie sarratuko dauien anartien dauzenak, eta aukera lehioek bilatu beharko dugu behin da berriro, ez? Eta asmue zeintze edo anbizinuen momentu honetan, Arnaldo Otegi egintzungo zenduen baten baino gehiago esaten kanpo bazigo behar dugule, ez? Eta oso esanguratzue da zer dan egin behar dugune. Osea, gauzen egoeratik momentu honetan dauen testu inguru egaz tokaten dazku, ez hor rotonda autonomista baten buelta-bueltak ibiltzie merkadeo baten estatu egaz. Tokaten dazku abanzatie. Eta abanzateko modue, edo kanpo base hori igotzeko modue, izan alda aukerie badau Madriega zeuser negoziatzie, bai izan alda alderdi ezberdinen artien geure herrizen akordio bat lortuti. Hori bai da kanpo base igotzie eta ez lekide esango txarra. Eta bai izango lekide bai kanpo base igotzie eragile ezberdinek, sindikatuen gehizenguek, enpresak, gure herriko elkarte ezberdinek adostasun horretara bateitzie eta pultzu nazional hori biztuti, ez? Nik uste dut badauela kanpo base izeteko aukera ezberdinek, eta saiatu behar garala, naizta behin da berriro, saiakera ezberdinek egin dugu zen,
bai Madrilen eta bai hemetik Euskal Herritzipe bai, eta naizta gauzaz batzutan lehiuek ez topa zabalik, saiatu behar gala lehiu horrek zabaltzen eta mantentzen bai igiritze. Zure azkeneko hausnarketa aintzat hartuta, eta horrengo galdera ja irunontzako da, edo nork erantzuteko bai. Ematen du, Vox alderdia gobernuko atarian dagoela, eta hori egoera ezegonkor bat ekarriko luke, agertoki ezegonkor bat, eta albiste txarra Euskal Estatu bat eraiki nahi dugunontzat, ezta. Karo, zure hausnarketa entzun da, uste alduzue premiazko aldela Sánchez gobernuarekin gitxieneko akordio bat eitea lantzea estatus berri bati buruz? Ikusita aukera lehioak noiz arte egongo diren zabalik edo ez, eta ikusita zenolako egoera daukagun edo etorri daitekeen etorkizunean? Nik uste dut, eztabaida hau, lehen nik planteatu dut ez, nola, Adriak ere ez, nola behar dugun, ez? Gure premietatik, ez? Jaiotzen den eztabaida bada, gu mahai gaineratzen dugu, abertzalea garelako, herri honen burujabetza osoa nahi dugulako, hori prozesu graduala izango da, hortaz oso konstiente gara, baina prozesu gradual hortan tokatzen da aurrera urratxo bat ematea, ez? Horban da, guretzat eztabaida nazional bat, EAen daukana plasmazio bat, Nafarroan beste bat, eta Ipar Euskal Herrian beste bat, ez? Hori ikustu dut, abertzaleok argi daukagula nondik eta nola begiratzen diogun herri honi eta bere burujabetza prozesuari. Hori horrela izanik, eztabaida honek bete-betean zeharkatzen du Espainia eta Espainiaren konzepzio historikoa. Kontzertu ekonomikoa 78ko erregimeneko arkitektoentzat izango zen salbuespen historiko bat, igual, ez? Gero, orain desklasifikatu dira, 81ko paperak edo batzuk, edo ez dakit zer desklasifikatu duen, ez? Baina gero, loapa etorri zen, gero etorria involuzio prozesu izugarri bat, eta noraino eta, zalantza jartzeraino, ia hemen autonomia errealik baote dagoen, ez? Baina, iristea akordio batera, estatus politiko batera, kasu honetan 3 herrialdeok, zeinak esaten duen, adibidez, bere lehen artikuluan, Euskal Herria nazio bat dela, horrek ze inpaktu dauka Espainiaren prozesu historikoan. Batek esango du, baina Gernikako estatutua jartzen du lehen artikuluan Euskal Herria nazionalitate bat dela. Eta nazioarteko zuzenbidean, nazionalitatea eta nazioa baliokidetzat hartu daitezke, bai. Baina Espainian ez. Espainian oso argi daukate Euskal Herria nazio gisa ezin daitekela konsideratu batzuek. Eta hori Aznarrek oso argi esan du elkarrezketa batean. España no es plurinazional. Hori da, 78ko arkitektoek zeukaten eskema mentala. Eta ez da soilik Aznar, da Felipe González, idurrek esan duen bezala, baina ez da bakarri Felipe González, da Ramon Jauregi. Ona etorrita, nahi bada. Orduan, eztabaida honek, estatus politikoaren eztabaidak zenbateraino, eta argi dago, soek egingo duen autua izango dela gakoa ez, zenbateraino irekiko duen estatu ereduaren eta ondorioz Espainiaren konzepzioa inguruko eztabaida handi bat. Eta horrek, ze ondorio izan ditzakeen, hori impredeciblea da. Ez da gertatu inoiz. Hau da, Euskal Herrian nazioa bada, Katalunia noski nazioa bada, Galiziaren nazioa bada, Murtzia nazioa bada. Esan nahi dut, nola abordatuko du eztabaida hau, benetan irekitzen bada, parez pare, formalki, ze Sánchezek kongresuan, okeres bandi malago, legintzaldi honen hasieran esan zuen, que es el momento de hablar de esto, de empezar este debate. Hori da, deklarazio bat, gutxi asko, solemnea, kongresuan, baina hori formalki irekitzen da, prozesu nolabaiteko konstituyente bati hasiera ematen zaio. Hori izan daiteke, estatus politikoa inguruan akordioa dago eta prozedura formal bat abiatzen da, kasu honetan, hemengo parlamentuan onartzen da testu artikulatu bat, eta horrek gero bere bilbidea dauka kongresuan, eta epaitegietan, segura asko, zalantzari gabe, eta barrez. Hori irekiko balitz, hemen, hauzitan jartzen da, Espainiaren konzepzio historiko bat, 78ko erregimenaren oinarriak beraiek,
eta hor, ikusteke, noraino, edo nola kokatuko den hor, alderdi sozialista, eta Sánchez buru duen alderdi sozialista, ez? Esan nahi dut, eztabaida honek, daukala, vertiente bat, edo txanponan aurpegi bat da, Euskal Herrigintza, Euskal Nazio Eraikuntzaren, ez? Bide hortan, ze jauzi emango duen herri honek, eta dauka, txamponaren beste aldea da, Espainia jarraituko duen bere anistasun nazionala ukatzen, ala, norbaitek planteatuko duen bestelako zerbait. Hau da, onartzea que España, en su caso, es la suma de las partes si las partes así lo deciden. Pero eso es el final de la España ultracatólica, histórica, la unidad del destino en lo universal, la España indisoluble y las Fuerzas Armadas garantes de esa unidad. Orduan, horrek, nik ez dakiz ze sortuko duen, gertatzen baldin bada, ez dakiz ze sortuko duen, baina sortuko du krisi politiko handi bat Espainian. Eta polarizazio bat. Ikusiko dugu, ez? Baina nik uste dut, Sánchezi eta Espainiako gobernuari badagokiela hau abordatzea. Eta hori abordatu behar da zera guztiekin, ondorio guztiekin, ez? Gauza bat, eta honekin ja ez dut gehiago hitz egingo, ez? Hemen beti zalantza egiten da, Sánchez zer da, nor da, ez? Segia da, Sánchez jonda bere burua eraikitzen. Sánchez izan zen aparatoaren kontrako, ez? Zera bat, kandidato bat, baina Sánchez primarietan ezen izan preseski ezkerreko autua, oza, bere ezkerreta beste jende bat zegoen, baina gero joan da, gaur egun bilakara bat egiten, bihurtzeraino mundu mailan erreferente bat ultraeskuinaren kontra, oza, sozialdemokraziaren mundu mailako itxaropena. Susan Sarando Megatzo, ez? Lorea bota zizkion goia sarien zeran, esan nahi dut, erreferente bada mundu mailan, ez? Joan da, bilakaera bat egiten. Eztabaida nazionalean edo plurinazionalean ere ikusiko dugu, ez? Inkognita bada, zer egingo duen. Baina nik uste dut, egon daitekela norbait, eta igual oso inozoan naiz, alderdi sozialista den bueltan, argi dago Felipe González eta non dauden, ez? Baina zuazten zara pentsatzen, etorkizunan Espainiaren, estatuaren egonkortasuna nola kudatu daitekeen, nik uste dut ez dela egonkortasunik egongo estatuan, baldin eta eztabaida plurinazional hau ebazten ez bada. Ez da ja bakarrik dagoela pulsio involuzionista hori, lehen aipatu duguna, eta Madrilen eta Peperen eskuti dena izugarri handia. Baita ere, adibidez, Kataluniaren egoera, eta orain behira nola prozesa dagoen ja, agortu den hori, eta PSC dago gobernuan, eta alderdi abertzalen artean ez dute fundamenturik egiten, ez? Baina Kataluniak azkenen urtetan uste dut 2 milioi biztanle irabazi dituela. Eta hemendik eta 2030 espero da beste milioi bat biztanle, migrazio prozesun ondorioz. Nola kudeatzen da hori? Ze baliabide publiko behar ditu Kataluniak hori kudeatzeko? Gaur egun ez dauzkanak. Eta orduan, nik uste dut hilaren buruan ere badagoela, hemen, Madrid adira indartzen ekonomikoki, finantzieroki, eta zentor periferia estatu bat eraikitzen ari da, eta nik diseinu hortan edo errealitate hortan arazo badaukat. Eta honek lehenago alaberan dago, estanda egingo du. Eta hongo da, beste estanda edo agerpen soberanista bat. Izan daitekena alde batekoa edo bestekoa. Alianza Katalana da espresio soberanista reakzionario bat. Baina badauka oinarri soziologiko eta material bat. Lehen aipatutako hori, ez? Gerta daiteke, gotea, agerpen soberanista progresista bat. Prozesaren bigarren edo fase bat, ez? Baina horre desestabilizatuko du estatua dozein kasutan. Eta izango da, behin eta berriro, auzi nazionala, estatuaren burua ustea. Ezin daiteke egon, nolabait, autu progresistarik Espainian, eta hori soeren eskutik etorri beharko da, ikusi baino ez dago Espainiako ezkerrak ze fundamentu daukan, eta ze hori, ez badu, hau, nolabait gestionatzen, termino estrategikoetan. Orduan, norbait ari baldin bada termino horietan pentsatzen, eta igual oso inozoa naiz, baina imaginatzen norbait egongo dela hortan pentsatzen, 15-20 urtetan, estatua nola gestionatu daiteken,
ez dena autoritario PP eta Bosek ordezkatzen dutena, igual, egon daiteke mentzatzen, bueno, pues igual momentua iritsi da, hau bestera batera planteatzeko. Eta onartzeko baietz, Espainia plurala dela, hemen nazio desberdina daudela, eta hori kudeatu behar dela orain artez bezala. Orain artez bezala. Hori iritzateke, inflexio punto bat, zein kasutan, ez? Nazio eraikuntza prozesua sari garenean, batzutan emoten du olako hitz potoloak erabiltzen ditugula, eta igual herritarrentzat zaila da ulertzea zen olako eragina daukan euren edo guztion egunerokotasunean, ez da. Hori nola lurreratzen dugu nazio eraikuntzaz ari garenean, edo Euskal Herriaren eraldaketa soziala eta nazionala aipatzen dugunean, nola lurreratzen dugu hori herritarrentzako eureke ulertzeko zertan datzan gure planteamendua? Nola salduko zenutuzke ideen? Bueno, alde batetik, lehen esan duguna, ez da nazio aitortza hori, importantea dela. Igual bere garaizen, bai estatutu eta bai kontzertu ekonomikue adosten ibili zienak, argi zeukien nazio izaera bat eta eskubide historiko batzuk hor dauzela eta beraz horren ganien eraikitzen ari dela edo adosten ari dela, bai egize da hor uniformizazio estrategia argi bete egon dela eta beraz momentu honetan holan tratatzen gaitzue gu gara komunidade erkidego bat gehiago eta hori da errealitatea, ez da, eta horren ondorioz, nazio izaera hori, ez aitortze hori eta horrek dakasen ondorioz betiaz, horrek suposatzen dauen eskubide ezberdinek ez dago guzela. Erabakitze eskubide, por supuesto, ez da etorriko legide bai, nazio izaera horretatik, eta beste eskubide batzuk, adibidez, Euskal Herrizen interesan ordezkari izatie instituzio importantietan adibidez Europan, ez? Gure herriko arrantzalien ordezkarize planaz ministro esan bidau? Ez da izango hobeto... Ui? Ondo zauz? Ez litzateke hobeto esango gure arrantzalien nekazarizen edo danadalakuen ordezkari zailburue esatie jaurlaritzakue, seguramente errealidadetik hurbil hau dauen pertsona bat, hobeto ezagutzen dauena eta hobeto ordezkatuko leki dauzena, ez? Beraz, horretaz bai ari gara, ez? Nazio izaera bat aitortziek suposatzen dau beste eskubide batzukokiko genituzkela aitortute eta, bueno, horrek danak bilegu ez? Lehen eskumenataz bai berbain zu. Nik uste dut orain arte eukido guzen eskumenak, bat, lehen komenta dago moduen edrigak, ez? Aitortute eukido guzen eskumenak lege organiko baten, momentu honetan geurbe ez dakuz eskuartien, eta horrek suposatzen dau, geure eskubideak ukatzen ari diela, ez? Ganera, behar duguzen beste gauze batzutarako tresna barik gauz. Gabiltzez ganera, merkade horretan, ez? Eskumenakaz. Nik pentsaten dut, eskumenakaz holan jolaztie, ez dugu merezi, eskubidietaz berbetan gauzela, eta beraz eskumenan inguruen reflexio handi beten behar dugule, zeintzutiezen gure tresnak behar duguzena, gure realitatea erantzuteko, eta azkenik nik uste dut bai, importanti dela, eta horretaz berbetan gabiltzezela bai, eta da, azkenin Euskal Herrize herrizatitu betala, estatu bitan banandute gauzela, eta behar duguzela bai, herri moduen instrumentuek eta espazio komunek herri ikuspegi hori lantzeko eta politika publikoek Euskal Herrizen herri baten ikuspegitik eitzeko bai, ez? Orduen, guzti horretaz egongo leki gara berbetan, eta guzti hori da, bazkanien, herri hobe bat okitzeko eta kalidadez bizializateko eta hobeto erantzunalizateko etorkizunen dakuzen erronkei, ez? Horretaz ari gara. Aparte de gure eskubide historikoektaz, ni betzaren dut beharrizanaz ari garela, beharrizan soziala, beharrizan ekonomikoek eta geure herrize eta geure baloriek eta geure eitzeko moduek defendatu alizateko soberania hori behar dugula, ez? Amaitzeko zeia ordua aurrera doa eta amaitzen joan behar gara, gero zabalduko dugu tartetxo bate publikoen galderak
entzuteko, baina, klaro, nazio erakuntzaz ari garenean, gure egunerokotasunean ikusten dugu lurralde historikoen artean desoreka administratiboak daudela, eta esaterako hor daukagu, garraioen txartela, zerga politikak eta bar. Beharrezkoa ikusten duzue Euskal Autonomia Erkidegoko hiru lurraldeentzat edo hiru herrialdeentzat zerga eta tributazio politika bateratu bat egotea? Bueno, nik uste dut galdera ez dela, edo erantzuna gote ez dela bat, bi, hiru edo zazpi behar dugu, sino que zertarako behar dugun hori, ez? Askotan, herrialde honetan, pasatu izan da, bai, ez? Taifaz lurralde moduan funtzionatu izan dugu, eta emoten du, eta lehen esan duguna, ez? Zertarako nahi dugu subiranoitza, zertarako nahi dugu gure eskubideak, eta bar, horretariko bat da, autobus hartzen denean Arrasatetik eta doianean Bilbora, edo Bilbotik Arrasatera, bestak beste bardin, ez? Bardin, presio bardin eukitzeko. Bebai, ez? Zemoten dago askotan bebai, ez, Gipuzkoa doiala beraldetik, Bizkaia doiala beraldetik, eta bar. Orduanik gehiago da zertarako, eta zertarako horretan, eta bebai kontutan hartuta, bebai hor, existitzen dela subsidiaritate printzipioa, bebai, ez? Subsidiaritate printzipioak esaten dau bestak beste, bebai, lurraldeko, ez? Erakunde hurbilenak direla, bebai, herritarrentzat, bai, hoberenak, eta horrek izan behar direla, ez? Guz gara joango, ez dakit, Madrilera, ez dakit, autobus zerbitzu hori eskatzera adibidez, ez? Baina bardina zerga politikan. Orduan, hiru lurralde horretako erakundeak baliagarria baldin badira, bueno, dagona dago, eta nik uste dut bebai, historikoki horrela izan dela bebai, eta juridikoki bebai zelantzak eukiko neukoz, kakiteko gaur egun hori bihar bertan aldatuko beharko balitz, ez? Baina hortik haratago nik uste dut bebai, trampa egiten dugula batzutan, edo batzuek trampa egiten da dela, ze esaten dabe, ez? Bakoitza bere foralidade horretan, lurralde bakoitza dauka bere eskumenak, eta bere eskumen horretan bakoitza dauka bere ogasuna. Bai? Bale, perfecto. Eta gero, batzar nagusietatik, edo, Bildutik egiten denan plantamentu bat herri moduan egiteko, esaten digute ez, herri moduan ez. Ze bakoitzak bere realidadea dauka, eta lurralde bakoitzak beraren egin behar dau. Baina gero, berdin esaten daben horrek, egiten dabe gero akordioa, bai. Nazio arlo mailan, beste batzuekin, beraiek aurretiaz gurekin ez akordatzeko, hau da, Bildurekin ez akordatzeko, argumentua jarrita, badauden foraldeidade lurraldeak mantendu behar direla, eta bakoitza bere idiosinkrazia daukola, ez? Orduan, nahi ustot hor trampak egiten dugu zela. Orduan, nire ustez, bat, bi, hiru izatea baino da, gehiago zertarako. Dagona herri moduan funtzionatzen du? Bai. Ez du funtzionatzen? Baldatu behar dugu. Kasu honetan, ikuste dut, egiten dugula herri moduan barik, alderdi moduan funtzionatzen dabe batzuek, eta orduan, eskusa edo pretesto horrekin egiten dute gaur eguneko arkitektura guzti hori. Uniformizazioa bai igual ez da honena, esan nahi dut, eta nik uste dut bai, ez dela igual berdina behar realidade eukalduguna araba baten, edo bestakit bermeo baten bai, ez? Eta orduan, zerga politiketatik edo beste politika batzutatik ere, igual, gauza batzutan igual, kontutan hartu beharko litzateke bai, badagon egoera hori, ez? Baina erantzuna nik eman behar baldin badut gaur, da gehiago, zertarako, ez? Zertarako horretan, lehen aipatu da bai ez da peiok esan dugu, guazen herri akordioak egiten. Herri akordioak ez bakarrik Madrilekin ze harreman eduko dugu, bai, baizik eta guk barruan ere ze harreman eduko dugu. Hiru lurralde hauek, Nafarroarekin, baita Ipar Euskal Herriarekin bai, ez, askotan bai, badaukagu bai igual hori, ez, egozentrismo horretan, da pentsatzen dugu bakarrik gaudela gu, ez, baina badaude, Nafarrak ere badaude, Nafarrak ere badaukate beraien eskubide historikoak, desagunaztu, gure apaino igual aurretia zaudenak ere, ekonomia ituna baldin badago, dago ekonomia hitzarmen badago lau aurretia Nafarroan, zorren kopia bada, zentzu baten, hortik hartu zen bere garaian. Eta Ipar Euskal Herria badago, ikusten da Ipar Euskal Herrian ere badaude aldaketa batzuk ematen, orduan, ikusi behar duguna da gehien bat zertarako. Eta zertarako horretan erantzuna behin mailan jartzen garenan ikusten baldin badugu ondo dago, bien, ez badago aldatu dezagun. Baina ez dagun egin, trampasa solitario esaten dana,
batzuk egiten dabe. Eta trampala solitario horretan, eskartzeko, lehenik eta behin baian herri akordioa sinatzeko, nazio ikuspegi batetik, foralidadea jartzen dabelako hor, como si fuera, ez dakinik, Moisesen horrek, tablak, eta bestetik, behin hori jarritakoan, egiten dutelako gurekin ez akordatzeko beste batzukin akordioa egin, gun kanpoa usteko, ez? Bai, nik zeu zer gehiago esatiarren, Pentsen dut gai batzu dauzela tabu modukuek herri honetan, eta ez dala momentue tabuek okitzeko eta danataz eztabaidatzeko prest egon behar garela, ez? Azkanin demostrata dago herri senduenak, herri fuertienak, dizela herri berdinzalienak, kohesio sozial gehizen dakoien herrizek, eta baret hori lortzen da politika fiskal birbaneatzaileekaz, ez da? Eta beraz, herri ikuspegi hori ezin dugu galdu. Hori galdu ezkero, inoiz ez dugu okiko benetako herri fuerte bat, datorrela behar da moduen erantzuteko, ez? Ze krisisek beti ukiko dugu, eta horreri erantzuteko kapazak esan behar gara, eta gure herrizek orain arte be kapazia deuki da baltzateko eta ondo erantzuteko dakusenek arazo ezberdinei. Horretarako, okin bidu herri kohesionatu bet, herri berdinzaleago bat, eta hori herri ikuspegitzi bakar egiten da. Eta zentzu horretan, nik uste dut ez dela ulergarrize lurraldiek euren artien edo kompetentzizen ibiltzie, edo politika fiskale, presio fiskal ezberdinek edukitzie edo danadalakue. Eta hori ebiten bidela, edo edriak esan da moduen, ez? Hemendik arantz autopistie presizo bat, eta handiko nantz datorzen antzako beste bat. Dauz gauzek, herri honek pentsaten dut ez da bela merezi, eta horrek superatera asun behar dugule, ez? Eta aipamentzuet bakarrik Europako politika fiskalan inguruen, ez? Europak aspaldi darue bai harmonizazio bat bilatu behar dela esaten, eta batzuk inoiz ez da biokin problemarik harmonizazio horretan planteatu behar dugule bai, gure herrizde hor kokatu behar dela, eta beraz horrek eskaitzu zingo herrialde guztizek Europakuek politika fiskal bardine erutera, bai, era koordinatu baten, eta horre azkaningoko zerga hori multinazionalari 1,5 iminidatzen zoru hori bebai, esan da, herrialde ezberdinen artien adostute eta koordineta, eta hola nahi da Madrilera, eta hola nahi da gero gure foru aldundizetara bebai. Orduen, koordinazio hori beharrezkoa da, hori beharrezkoa dela ikusten badan Europan, zelan ez dugu ikusiko gure lurralde ezberdinen artien herri ikuspegitik era koordinatu baten erutie. Ni pentsaten dut, horretaz berbaitzie importanti dela, eta lehen aipatu dena, ez, oin dela 40 urte funtzionatu izan dozkuien tresna batzuk, igual orain adaptazio bat merezi daue, ez daitz, bai, pentsatzen dut tabuek alde batera itzitzeko momentua dela, kontekstu komplexu bizi dugule, eta horreri erantzuteko tresna barrizek eta fleksibliek esan behar gala adosteko, eta etorkizunerako herri hau preparati da behar dugune momentu honetan. Eskerrik asko. Amaitutzat eman behar dugu ekitaldi, ez dakite norbaiteke galderaren badaukan, bai, antzatek, bai. Ez dakoago mikrofonorik edo, bai, bota. Jonas Pellori galdetzen, bai, idurre sartun da gai bat, Bermion gaoz, eta entzun da idurreri, nire sartzen zait, udolan bero bat, berotasun bat, herrize zer esan da zer dan, bai? Eta zer dan horretan, egia da, infrastruktura dogula. Inbertsio izauien, bai, inbertsioak batera baporak endu dozkuen. Hau da, hemengo herriko ekonomiaren, lehengo ekonomiaren bultzada eta gaurko egunekua ez da bardina. Bai, eta bakarrik horregaitz. Ez dugu berbarik egin etorkinetaz. Hau da, Bernio aldatzen du, etorkine datoz. Bernio aldatzen du, zeitzi gazterize, datorren gazterize, bai teknologia barriza gaiti, edo bai beste edozer gai gaitzi, ari da gartzen Euskal Herriko aria. Adibidez, Euskal. Gero eta Euskara gitzia hoitzen da herri honetan. Ez herri honetan, Euskal Herri osoa. Orduan, nik uste zentra behar dugula, ondo dago, niz horiotzen dut esposinu indana, bai, herri zein da situazioa. Berri honek behar dauk beren
analisis bat, sakona, ekonomiko eta herri modure erantzunek emoteko, berni hori. Euskal Herrien ikoretu zen, horrega iti gau zen. Euskalduna eta Euskal Herrikoa geralako. Bai, behar dugu erantzun puntuala. Hori alde batetik, eta beste batetik. Espainia aldetik. Egun hauetan, azaldu da Tejeroren goraberako golpistaren buruz. Eta baita ere azaldu zela 30 urteko kartzela zuen, baina 15. urtean kanporatu zuten. Nik usango neuke jakin gure presoak, maialgo horretan eta egiten dugunien negoziaketa Madrilen dela edo nobaz dela zein da situazioa, alde batetik. Eta bi, egun hauetan ere entzun dugu, kate espainolatan, katalan batek, dana dakigu, rufian dela, dagola bilatzen eskertasun edo eskerraldeko batasun bat, erantzuna emateko eskoi eta ultraizkoiari, hori da, eskerrik asko. Eta orduan guzago neuken jakin, bildu bera, zelan ikusten du paktori, Espainia mailan, Euskal Herri mailan, abi daukan ni neu bentsat, ez da la bardina. Baina zelan ikusten duzuen zuek hori. Grafiko ez, galdera potolu ediez, danak, ez? Azkenengotik hasita, ultraeskuinari atea izteko modu bakarra da esker plurinazionala ditu den hortan, egon dadila gutxieneko oinarri bat jarrita, ez? Hori argi dago. Guk, de hecho, ze esan dugu legintzaldi hontan, ez zegoela bloke bat, zegoela bloke zirkustanzial bat, baina ez zegoela programa demokratiko oinarrizko bat Sánchez sostengatzen zuen bloke hortan planteatzeko eztabaida batzuk. Eta bakoitza joan dela pixka bere kauz, ez? Junts, ez esanik ez, gaina horre onda eskuinerantzako ez, desplazamentu bat Juntsen partetik, baina beste alderdi politikoak ere nik uste dut oroar, ez? Legintzaldietan ibili dela bakoitza bere historiek baldintzatuta, bere, ez? Eta hori arazo bat izan da, arazo handi bat izan da. Orduan, ni bi gauza uste dut dauzkagula garbi. Hortik aurrera ikusiko dugu hurrengo hilabetean zer gertatzen den. Bat, esker transformatzaile bat eraikitzen da beti gora. Horan, rufian, oso ondo, eta bestea ere bai. Baina, benetan esker bat gaitasuna daukana transformatzeko eta paper historikoa betetzeko hori beti gora eraikitzen da. Eta hortarako, omar dira, esker horiek ondo errotuta bere komunitate nazionaletan. Hori, uste dut, EH Bildu demostratu egin duela. Hori, ez? Eta zentzu hortan, arazoa dago esker espainolean. Sumar, Podemos, Izquierda Unida, saltza hortan dago arazoa. Ez diela, ados jartzen oinarrizko gauzetan ere. Eta espektakulo bat eman dutena lamentablea. Hori da, momentu honetan, esker plurinazional horren katebegi aula. Eta hori ezin dugu guk konpondu. EH Bilduk, ez RC, ez beste inork ezin du konpondu Espainiako eskerra daukan arazo hori, ez? Hori batetik. Eta bigarren, igual, hitzei mardu gehiago programa batetaz. Eta ez hainbeste horrek ze forma hartuko duen. Forma, begira, Rufianek esan du, ez? Eta sistema elektoral espainola pixkat aztertzen bada, provintzia dira, zirkunskripzioak, optimizatzeko boska, zer egin behar da? Provintzietan, gure kasuan guk optimizatzen dugu boska. EH Bildu, BNGak uste dut optimizatzen duela boska Galizian. Extremaduran edo Gaztera Leonez ere egin behar den boska optimizatzeko, egin ditzatela kalkuluak, baina hortaz harago, ze programa jarriko dugu mai gainean? Zein da programa? Eta ondorioz, PSOEri ze programa jarriko diogu mai gainean balizko hirugarren legegintzaldi baterako. Hortaz hitz egin beharko litzateke momentu honetan. Eta uste dut hortaz ez diela momentu honetan hitz egiten ari. Ni uste dut guk momentu sortik planteatu behar dugula. Eta ni bai uste dut akatsa litzatekela EH Bildu disolbatzea nolabait estatu mailako ezkerreko mugimendu baten. Akatsa litzatekelako, azteko abertzalea garelako edo soberanistak eta abar, eta
Euskal nazio gintzaren ikuspegi hori ezin dugulako inoiz galdu, baina ezkerreko ikuspegi batetik ere, ezkerrak egon behar dielako ondo errotuta bere territorioan eta komunitate nazionaletan, eta guk ez dugu Extremadura aldatuko. Segurazki, esango nuke, inkluso Extremaduran, zerrenda bakarrean joatea, EH Bilduko norbait, Podemoseko norbaitekin, kaltegarri litzatekeela. Segurazki jende batek luke zerrenda hori bozkatuko Extremaduran, independentista badagolako zerrenda batean, ez? Bueno, eta gero, bestea presoena, aipatu duzu presoak, hor bide bat egiten ari da, nik uste du bide hori berandu joan arren edo ez, irazen denbora pasatu den eta karma gutzi zutenetik eta disolbatu zenetik, urratxo batzuk ematen ari direla eta legedi penitentziario ordinarioa aplikatuz, presoak atera daitezkeela kalera modu denbora razonable batean. Uste dut bide hori egiten ari dela eta ia azkartzen den, segia esan, 2027an bastakigu segertatuko den Espain. Amaitutzatzen eman behar dugu, ez badago beste galderarik hortik, amaitutzatzen emango dugu ekitaldia. Lehenik eta behin eskertu guztia etorri zareten guztioi, eskertu baita ere gure islariei, Idurre, Pello eta Edrigasuen hausnarketengatik, zuen gogoetagatik eta zuen iritziengatik. Uste dute oso aberasgarria eta emankorra izan dela gaurko solasaldia, modu sume eta apalean izan badabe, uste dute aberasgarria izan dela guztiontzako. Horren jarraian, luntz gozo bat izango dugu guztiontzako eta alkarregaz hitz egiteko, baina hori egin baina horretik, talde argazki bat egingo dugu hemen eskenatokian, beraz, bekeratu zuek hemen eta tokiko erakundeko ordezkariak, igo goltzara mesedez, hori, talde argazki bat egiteko eta listo. Eskerrik asko guztioi eta egun ederra izan. Eskerrik asko.